Bideo honetan, erreka funtzioi buruz hitz egingo dugu. Erreka funtzioak, aldagaien gaineko operazio konplexuagoak definitzeko eta aplikatzeko erabiliko ditugu. Zehazki, egin nahi ditugun operazioak agindu sorta luzeago baten bidez definitzen badira, agindu sorta hauek funtzio baten barruan ekapsulatu ditzakegu, eta hartara, behin eta berriro erabili, besterik gabe funtzioari deituz. Bideo honetan ez dugu ikasiko funtzio berriak nola sortu. Erren existitzen diren milaka eta milaka funtzio nola erabili ditzakegun ikasiko dugu. Esan bezala, erren milaka eta milaka funtzio daude jada implementatuta. Eta horiek erabiltzeko funtzioaren izena eta parentesi artean hartzen dituen argumentuak idatzi beharko ditugu. Funtzioek mota ezberdinetako argumentuak har ditzakete. Adibidez, apps funtzioak zenbaki edo matrize baten bat hartzen du eta berau itzultzen digu, baina bertako zenbaki guztiak balio absolutuan jarrez. Adibidez, apps minus bostek bost itzuliko liguke. Funtzio batzuk, adibidez balio absolutuaren funtzioak, argumentu bakar bat hartzen dute sareran. Aldiz beste batzuk, argumentu bat baina gehiago har ditzakete. Adibidez, errenor funtzioak, banaketa normal edo kanpai gaussiar batetik, ausazko zenbakiak ateratzeko balio digu. Hiru argumentu hartzen ditu funtzio honek. Lehenengoak, zenbat ausazko zenbaki lortu nahi ditugun adierazten digu, eta bigarren eta hirugarren argumentuek banaketa normalaren parametroak zehazteko balio dute. Kasu honetan, bataz bestekoa, 0 adibidez, eta desbiderapen estandarra bat. Ikusten duzuen bezala, banaketa normal honetatik ausazko zenbaki bat atera dugu. Funtzio bat deitzerakoan ez da beharrezkoa argumentuen izenak zehaztea, baina ez baditugu zehazten argumentuen ordena respetatu behar dugu. Bestela, nahi ez ditugun gauzak gertatuko zaizkigulako. Erreren ezaugarririk interesgarrienetakoa edagarritasuna da. Hau da, edonork gehitu ditzake erren funtzio berriak pakete ezberdinak sortuz. Erreko pakete gehientsuenak CRAN izeneko biltegian daude biltegiratuta. Hau da, erren paketeen artxibo ofiziala nolabait. Eta bertatik paketeak instalatzeko, install packages agindua erabili beharko dugu era hontan. Gusten duzuen bezala, install packages agindua erabiliko dugu eta kortxete artean instalatu nahi dugun paketearen izena jarriko dugu. Kasu hontan, numbers paketea instalatu dugu zenbaki osoekin lan egiteko balio duena. CRAN biltegia zain, beste hainbat biltegi ere existitzen dira, besteak beste biokonduktor edo GitHubetik zuzenean ere instalatu ditzakegu paketeak. Baina hau, apur bat aurreratuagoa denez, beste bideo batean azalduko dugu. Paketeen instalazioa behin bakarrik egin behar dugu ordenagailu bakoitzean. Baina RStudioko sesio bat irekitzen dugun bakoitzean, erabiliko ditugun paketeak kargatu beharko ditugu. Eta horretarako, library izeneko agindua erabiliko dugu. Library idatziz eta barruan kargatu nahi dugun paketearen izena zehaztuz. Behin paketea kargatu dugunean, bertako edozein funtzio erabili dezakegu aurreko atalean azaldu dugun bezala. Adibidez, numbers paketean, isNatural izeneko funtzioa daukagu implementatuta, zenbaki bat osoa den ala ez esaten diguna. Adibidez, kasu honetan esaten ari zaigu 5.2 zenbakia ez dela zenbaki oso bat. Funtzio baten implementazioa ikusi nahi badugu, erreko edozein funtzioaren implementazioa ikusi dezakegu. Eta hori egiteko besterik gabe funtzioaren izena idatziko dugu terminalean eta zuzenean lortuko dugu bere implementazioa. Esan dugun bezala, erreko biltegi ezberdinetan hainbat eta hainbat pakete daude. Noski ezinezkoa da paketa hauetan dauden funtzio guztiak detailez ezagutzea eta beraz ezinbestekoa izango da erreko laguntza erabiltzen jakitea. Ezagutu nahi dugun funtzioaren izena ezagutzen badugu, berari buruzko informazioa lortzeko help izeneko agindua erabiliko dugu era hontan. Ikusten duzuen bezala, agindua hau exekutatzean RStudion laguntza izeneko pestainan funtzio horri buruzko informazio guztia azalduko zaigu. Galdera ikur aginduak efektu berdina lortuko du. Kasu honetan, apps funtzioaren laguntza lortu dezakegu, galdera ikur eta apps zehaztuz. Defektuz, help edo galdera ikur aginduek
jada kargatuta dauzkagun paketeetan dauden funtzioei buruzko laguntza bilatzen du. Kargatuta ez daukagun pakete bateko funtzio bati buruzko informazioa bilatu nahi badugu, help funtzioa erabil dezakegu, baina kasu hontan try all packages true zehaztu beharko dugu. Honek erreko kraneko pakete guztietan egingo du bilaketa. Gainera, bilatu nahi dugun funtzioaren izena ez badugu zehazki ezagutzen, ezingo ditugu help edo galdera ikurra erabili. Kasu hontan, bi galdera ikur erabili beharko ditugu eta ondoren funtzioaren izenari buruzko terminoren bat idatzi. Adibidez, prime idatzi dezakegu zenbaki lehenei buruzko inguruko funtzioak bilatzeko. Kasu hontan, laguntzako horri hontan, termino hori daukaten funtzio guztien zerrenda agertuko zaigu eta bertan guri interesatzen zaiguna bilatu beharko dugu. Adibidez, numbers paketeko primes funtzioa bilatu dezakegu, bertan klikatu eta berari buruzko laguntza agertuko zaigu. Erreko laguntzak hainbat atal ditu eta oso garrantzitsua da hauek zer esan nahi duten ondo ulertzea. Oso lagungarria izango baita programatzen ari garenean. Ikus dezagun adibidez, prime numbers funtzio honen laguntza. Eta azter dezagun pixka bat sakonago. Erreko laguntza batek daukan lehenengo atala description izenekoa izango da. Bertan, esaldi batean, zehazten zaigu funtzio horrek zer egiten duen. Bigarren atala usage izenekoa izango da eta bertan kodea erabiliz funtzio hori nola erabili dezakegun zehaztuko zaigu. Ondoren, arguments izeneko atalean, funtzio horrek sarreran hartzen dituen argumentuei buruzko informazioa topatu dezakegu. Adibidez, kasu hontan, esaten digute funtzioak bat edo bi zenbaki natural hartzen dituela sarreran. Eta n bat zenbakia, n bi baina txikiago edo berdina izan behar duela. Details atalean, funtzioaren implementazioari buruzko detaile batzu gehiago azaltzen dira eta bere erabilerari buruz zenbait informazio gehitzen da. Value izeneko atalean, funtzioak irteeran ematen dituen balioak zehazten dira. Adibidez, kasu honetan, esaten digu zenbaki oso osatutako bektore bat itzultzen diguna, n bat eta n bi zenbakien artean dauden zenbaki lehen guztiak gordetzen dituena. Ondoren, referentza atalean, funtzioarekin zerikusia izan dezaketen erreferentzia bibliografikoak agertzen zaizkigu. See also atalean, erlazionatuta dauden funtzioak zerrendatzen dira. Eta azkenik, examples atalean, funtzioaren erabileraren adibide batzuk agertzen zaizkigu. Guretzako garrantzitsuenak izango diren atalak, description, usage, arguments eta value izango dira. Eta gainera, examples atalak asko lagunduko digu funtzioa erabiltzen hasten garenean. Bertan ikusi dezakegulako nola erabili daitekeen adibide simple batzuetan. Lehen esan dudan bezala, erren laguntza oso erabilgarria eta lagungarria da eta oso importantea da erren programatzen duzuenean laguntza erabiltzen ohitzea eta laguntza erabiltzea modu ohikoan. Gainera, esan gabe doa bilaketak egiten dituzutenean, bai erreko laguntzan eta bai internetez, terminoak ingelesez idazten badituzue, erresiagoa izango dela behar duzuen informazioa topatzea. Honen bestez, bukatzen dugu bideo hau, ikusi dugu funtzioak nola erabili ditzakegun erren eta hauei buruzko informazioa nola topatu dezakegun erreko laguntza. Eskerrik asko entzuteagatik eta hurrengo bideoan ikusiko gara.